Jepe, gaurko bideo txontan ikusiko dugu DVD bat nola ripeatu Handbrake softwarea erabiliz. Handbrake bideo transkodifikadoore bat da, software librekoa, eta beraz, bere horrira etorri eta hementxe izango genuke deskargatzeko aukera, edo deskargatera joan ezkero, ukiko genuke bai Linux, bai Windows eta bai Macerako deskargatzeko aukera. Orduan behin deskargatuta instalatuta, marko genukena DVD-a irakurgailuan sartu, eta behin sartuta Handbrake irekiko dugu. Handbrake aipatu bezala bideo transkodifikadoore bat da, gauza haunitzetarako erabili daiteke, tartean bideoak formatuz aldatzeko, azpitituluak gehitzeko bideo bati, kasu honetan bezala DVD-ak ripeatzeko. Orduan, aukeratzen dugun fitxategia honera arrastratuz gero, irekiko liguke baita ere. Kasu honetan, guk DVD-a rekonozitu digu, sartuta dagoela, filma da Asterix eta Edabe Magikoaren sekretua. Orduan, hemen dakagu DVD-a, hemen izango litzake artxibo solteren bat ireki nahiko bagenu, hemen DVD-an klikatuz gero, hasiko litzake irakurtzen, eskaneatzen DVD-a, nahiko azkar egin digu. Eta hemen, ikusten dute pestaina desberdina daude. Sumari hau izango litzake laburpena edo bideoana, hemen jartzen digu ze kodekekin dagoen, eta joango gara gauzatxo batzuk aldatzen. Hemen preview batzuk, filmarenak. Orduan gauza gehiegi ez digu ikutuko, baina gauza batzuk orduan formatuan MP4 formatuan gordeko dugu filma. Saiatzen gara Euskal Enkodinsetik Mega, YouTube edo antzeko plataformetara igo eta online ikusi alizatia filmak. Orduan gaur egun estandar nagusia MP4 izango litzake eta MP4an gordeko dugu. Eta baita weberako optimizatuta ere. Orduan printzipioz sumari pestainatik, hoxe ingo genuke weberako, dimentsioan hemen automatikoa dago jarrita, hola utziko dugu, ez dugu ezer egingo reskalatu edo nahiko bagenu, hemen ingo genuke, baina ez gara komplikatuko, automatikoki berak hartzen du behar duen neurria, eta listo. Hemen dimentsioan zen ezer, filtrotan ere ez dugu ezer ukituko, eta hemen bideotan ingo dugu kodeka, H264 kodeka nahi dugu, beste kodek batzuk ere daude aukeran, guk aukeratuko dugu H264a, eta niri etxeta agertzen, baina kasu batzutan tarjeta grafikoa balin baduzute, agertzen da hemen Intel edo kasuen tarjetan izenare horrek esan nahi du transkodifikatzeko orduan tarjetaren laguntza izango lukela eta azkarrago ingo du. Aukera hori balin baduzute niri etxeta ateratzen, baina beste ordenagailu batzutan orduan aukeratu dezakezu azkarrago iteko. Orduan kodeka H264 eta fotograma segunduko aukeratuko dugu jatorriaren berdina mantentzia. Kasu honetan, 25 fotograma izango litzake DVD-a delako. Orduan, hemen kalitatea aukeratzeko indezakegu honekin, kalitatea jetxi lower aldera edo igo, ikuste duzu zenbat eta gehiago igo, azkenin jartzen du placebo, puztu ingo genuke bideoa zentzu handirik gabe, indezakegu honekin, edo hemendik kilobait segunduko kopuru zehatza jarrita. Jarriko dugu pasada bakarrian egin da, normalian presak abiltzen gara gauza hauek egiten. Orduan jarriko dugu animaziozko film bat denez, printzipioz 2000-2500 inguru, jarriko dugu 2000, nahiko izango litzake. Irudi realekoa izan ezkero, gomendagarria 3000, 4000, gauza bat zenbat eta gehiago jarri, kalidade hobia izango du, baina gehiago pisatuko du bideoak. Orduan saiatzen gara beti, oreka hori mantentzen. Orduan hemen 2000 inguru jarriko dugu animazio film batentzat, eta hemen izango litzake zer aukeratu nahi dugun, edo zenbat eta motelago egin kodifikazioa, orduan eta kalidadea berdintxu izango litzake, baina pisu gutxiago artxiboak, edo zenbat eta azkarrago egin, hori, orduan eta pisu gehiago izango du artxiboak. Erdiko zerbait jarriko dugu, nabalin mozio faster, edo olako zeraren bat, orduan bideoko pestaina honetan horixe, eta hemen garrantzitsua, gure kasuan, euskerazko audio aukeratu beharko dugu, audioan pestainan. Orduan hemen daude DVD-ak dakartzan audio desberdinak, guk euskera hartuko dugu, gainera 5.1 dator, eta hemen ikuste duzu kalidadea 248 kilobait segunduko. Orduan, euskera aukeratu, hemen jarriko dugu 248 balin batzuen,
428 mantentzeko, eta hemen berez preseta estereo dator, baina mantendu nahi badugu puntu bat, hemen dikingo genuke, eta bestela, estereoan baldin mazetorren audio, hemen ere estereo mantendu eta listo. Orduan, tripeatuko liguke audio honekin bakarrik gure kasuan, Euskal Enkodinzera igotzeko balima da, edo etxerako edo dena delakorako, euskerazko audioa eta listo. Ikuste dut hemen kodeka aldatzen da, AC3-tik AAC-ra aldatzen du, nik aukeran berez kalidadea hobia izango luke AC3-uk, baina lehenoko berdina zerbitzaritara igotzerakoan, batzuk arazo ematen dute AC3-akin, orduan aukeran nik nahiago AAC, naiz eta kalidadea zertxo bait okerragoa izan, estandar nagusia hau delako streaming plataformetan eta bar. Orduan audiokoan horixe aukeratu ze audio nahi dugun eta kalidadea, eta azpi tituluekin berdin. Hemen euskera aukeratuko genuke fortzatuak direna bakarrik jartzeko, kartelen bat agertzen bada frantses edo dena delakoa, euskeraz agertuko da azpi titulatua, orduan hauek fortzatuak direna bakarrik, eta burnin, hau da, erretzia eskatuko diogu, bideoan txertatuta ekartzea. Eta listo, kapituluak nabadugu mantendu edo bestela, kapituluan markadoriak gabe, hori nahi den bezala, eta printzipioz listo gongo litzake, nora gorde aukeratuko dugu, kasu hontan mai gainera, izena hola xeutziko dugu, ero aldatu dizaiokegu, baina hemendik ere aukeratu dezakegu, nora nahi dugun tripeatu artxiboa eta izena jarri, eta aukeratu dezakegu baita ere bukatzen dunean lana zer egin. Kasu hontan edo ezer ez egin, edo ordenagailua itzali, edo handbrake kendu, edo dena delakoa. Handbrake kendu jarriko diogu, eta behin parametro hauek prest ditugula, hemen emango genioke start, eta hasiko litzaiguke, hemen behian portzentaia, zenbat fotograma segundoko ari den kodifikatzen, eta zenbat faltako litzaioken gutxi gora bera. Orduan, aipatutakoa txartel grafikoaren laguntza ziten baduzue, azkarrago ingo luke. Baina, printzipioz, horrela, ordu erdi ingurun, eukiko nuke MP4 hori prest, eta gero, nahi dugun lekura igo, edo etxean ordenagailuan, telebistan, USB batean, edo nahi dugunean gordetzeko. Besterik ez, espero baliagarri izatea, edo zintzalantza behian galdetu nagoen zute, edo gure foruan, betiko lez. Venga segi bizkor!